Ongi etorri guztioi, Eusko Jaurlaritzak bere gain hartu ditu gaur atzerritarren lan baimenen eta meteorologiaren eskumenak. Gaur sinatu dituzte Espainiako Gobernuak eta Jaurlaritzak lan baimenei eta meteorologiari buruzko eskumenak. Ubarretxenak adierazi duenez, herri gisa hazteko eta ongizatean aurrera egiteko baliagarriak izango dira eskumenak. Bilbon 5 gizonezko hiltzea egotzi dioten gizona maiatzetik aurrera epaituko dute. Bilbon 5 gizon hiltzea leporatuta auzipetuak 10 urteko kartzela zigorra du jada, beste gizon bat hiltzen saiatzeagatik eta beste 2 urte eta 3 hilabeteko kartzela zigorra berriz iruzur delitu jarraitu batengatik. Datorren maiatzean epaituko dute 2021ko urrian beste gizonezko bat hiltzeagatik. Iruñean, Euskal Herrian Euskarazek salatu du 2 kide identifikatu eta mehatxatu dituztela. Sareetan zabaldu duten bideoan azaldu dutenez, 2 kideak Baionan egingo duten manifestaziorako pankartak eta kartelak ipintzen ari zirenean, gerturatu zitezkeen udaltzainak. Sauriko sutearen ondorioz etxerik gabe gelditu ziren bizilagunek uko egin diote hoteletik ateratzeari alternatiba duinik ez badute. Batur etxebizitza sindikatuak antolatuta, Basauriko sutearen kaltetuek uko egin diote ostatu hartuta dauden hoteletik alde egiteari udalak eskatzen dien moduan, izan ere 2.460 euroko diru laguntza eskaini die trukean hurrengo 3 hilabeteetarako ostatu bat aurkitzeko. Euskal Autonomia Erkidegoan bihar irekiko dute 1.268 irakasle postutarako lan eskaintza publikoa. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak duela astebete iragarri zuen irailaren bigarren hamabostaldian 1.268 irakasle postutarako lan eskaintza publikoa egingo duela. Bada iragarri dute azterketaldira aurkezteko epea ere. Hautagaiek bihartik apirilaren 3 izango dute horretarako aukera. EH Bildu eta Sumarrek zuzenketak aurkeztu dizkiote ehiza legeari. EH Bilduk eta Sumarrek ehizaren legearen erreformari hainbat zuzenketa aurkeztu dizkiote. Gasteizko legebiltzarrean 16 urtetik berakoek ehizarako usaldietan laguntzaile izan ez daitezen. Gaurko elkarrizketari dagokionez, martxoak 8 gerturatzen ari zaigu eta Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria izan da Maika Telebistan. Ona elkarrizketa Uxue Garroren eskutik. Aixo eta ongi etorri guztioi, gaurkoan martxoaren 8 inguruan hitz egiten jarraituko dugu aktualitate solasaldian eta horretarako Miren Elgarresta daukagu Amaikan Emakundeko zuzendaria. Arratsaldeon da mila esker gurera etortzeagatik. Arratsaldeon guztioi. Esan bezala, martxoaren 8 bertan daukagu jada eta Emakundek aurten ere kanpaina bat aurkeztu du, Ni feminista naiz lelopean. Konta iguzu zertan datzan kanpaina hau? Bueno, kanpaina guztietan bezala beti horren atzean gogoeta bat egoten da, eta pixka bat irakurketa bat egiten dugu, gure testuinguruari ematen diogu begirada berezi bat, ez? Eta testuinguru honetan bai ikusten da, ez? Halako erreakzio bat, berdintasun politiken kontra, feminismoaren kontra, antifeminismoa edo nolabait ez, ikusi dugu espazio bat hartu duela, eta ikusten genuela baztela momentu bat, bai feminismotik etorri den nolabait pentsamoldea eta gure gizartea baitare eraldatzeko balioak, nolabait erdigunean jartzeko unea bazen, baitare feminismoari bere aitortza emateko, eta batez ere feminismotik sortu izan diren berdintasun politiketan, politika horiek ekarri dizkiguten eta
nolabait ongizaterako eta gure bizikidetzarako ekarri ditun hainbeste onurak, nolabait mahai gainean jartzeko momentua bazela. Eta horrexegatik ikusi genuen, nolabait modu bere sinpletasunean, nolabait feminismotik eta etorri izan diren ongizateko eta dauzkagun onura guztiak bereganatzeko, ni feminista naiz nolabait aldarrikapen gisa eta baita ere gizarte erantz edo zabaltzeko tresna bat erabiliz eta dela pedagogia feminista hori mahai gainean jarriz. Emakume eta gizonezkoen artean berdintasuna lortu bidean aurrera pausoak eman dira azken urteetan, baina badira oraindik ere hainbat datu berdintasun horretara iritsi ez garela islatzen dutenak. Eta harietako bat, adibidez, soldata arrakala dela esan dezakegu, emakumeen erakundeak, Espainiako emakumeen erakundeak plazaratutako datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan emakumeok bataz beste gizonezkoek baino 16,47 gutxiago kobratzen dugula diote. Ez dakitzuek datu berdinak maneiatzen dituzuen edo zer esan zenezaken honen inguruan? Bai, 17%aren ingurukoa dago momentu honetan, eta horretan Eusko Jaurlaritzak 2018tik estrategia bat eta martxa jarri izan du, nolabait zuzenean soldata arrakal horri begirada berezi bat eta estrategia horretan ekintzak garatzeko. Eta esan beharra daukagu, ibilbidea motelago edo azkarrago nahiago genuke azkarrago joatea, baina joera positiborantz edo badijoela esan genezake, hain zuzen ere 10 urte pasatu dira, hamarkada honetan, 125 geunden, oindala 10 urte, eta 10 urte horren ibilbidean eta 2018tik eta jarritako estrategiaren horren eraginez jetxi eginda 17%. Une honetan emakundek eta bultzatu duen estrategia berdintasunerako 20-30erako estrategia horretan jomuga ere jarri dugu eta gure asmoa edo behintzat gure politikak zuzenduta egongo dira hain zuzen ere 17% hori erdira ekartzea. Benetan erronka handie da eta datozen 5 urte hauetan horixe izango da gure jomuga. 2030erako 8,5% izatea, ez da, gutxi gora bera. Bestalde, badaukagu baita zaintzaren kontua ere, oraindik oso feminizatua dagoen eremu bat, bai arlo profesionalean, baita arlo pertsonalean ere. Ez dakit sumatzen duzun txip hori aldatzen ari dela, hau da gizonezkoek jada implikazio handiago dutela zaintzaren arloan, eta zer egin daiteke eraldaketa horretan, bizkortasun bat ezartzeko nolabait. Zaintza bada beste politika garrantzitsu bat, berdintasun politiketan, eta bai somatzen da halako aldaketa bat azkeneko urtetik hona batez ere 2019an aitatasunaren eszedentzia horietarako, eman zaion bultzada eta dekreto horretan posible gizonek eta nolabait eremu honetara hurbiltzeko jarri izan diren diru laguntzak. Eta bai hor ikusi izan da, iparraldeko herrialdek eta ikerketa desente eginda daukate gai honetan, eta ikusten da, baliabide jarri behar direla benetan gizonek nolabait hurbilketa hori egiteko. Eta aitatasunaren eszedentziak martxan jartzen diren momentutikan aldaketa bat somatu da. Esan dezakeu, laguntza hauek ezarri arte, urte askuan aitatasunaren eszedentzia etzan mugitzen 5%-etatik, beraz, 85%ko eszedentziak emakumeen gaine egon izan dira, eta geroztik hor ikusi deu halako inflexio puntu bat, eta momentu honetan 14an 15 eta kokatzen da. Ikusi beharra dago, oraindik ez ditugu halako konklusio definitiboak eta ematen, ikusi behar dugu benetan joera hori mantentzen den, eta gorantza egiten duen nolabait bien artean, gizon eta emakumeen artean parekidetasun hori lortzen bada. Emakumeen aurkako indarkeriari erreparatuko diogu orain, eta hainbat kontu honen inguruan
Alde batetik, indarkeria matxistarekin zentratuta, 2024an 6 emakume euskaldun erail zituzten, horietako 3 Euskal Autonomia Erkidegokoak ziren, bata Costa Rican erail zuten, eta datuak jasotzen direnetik, 2003tik okerrez banago, zifra nolabait tamalez mantendu egin da, gora bera txiki batzuekin, nolako irakurketa egin daiteke horren inguruan, hau da, 20 urteetan zifra mantendu izan horretan. Garbi dago ezberdintasuna mantentzen baldin bada, edo ezberdintasun gizon eta emakumeen artean ezberdintasunean eta harreman hori mantentzen baldin bada, violentzia jarraituko du, ez? Ezberdintasuna nahi dut esan botere harreman desorekatu horrekin, ez? Nolabait, ez? Botere gehiago edo gizonei eta genero mandatu horrekin eta ematen baldin bazaio, beti desoreka hori mantentzen den bitartean, violentzia mantendu egingo dela. Eta horren aurrean, horrexegatik, gure berdintasun marko juridikoan ere, nolabait biak daude elkartuta, axioma bezalaxe, eta estrategia, ezberdintasun horren edo dauden genero arrakala hoietan eragitea da funtsezkoa, violentziarekin amaitzeko. Biktimak babesteko hala ere badaude protokoloak erakunde eta egitura publikoetan, batzuen ustez aldatu edo planteatu beharko litzatekea moldatu beharra diren, uste dutelako bazutela guztiz funtzionatzen. Azaroan ez abenduan Pasaian izandako erailketa matxistaren harira, zuk aipatu zenuen protokolo funtzionatzen zutela, gero naiz eta aipatu zenuen uneko 100 hutsezinak ez direla izaten. Hitz horiek pixkat goraberak sortu zituzten, berdina diozu oraindik ere protokoloek funtzionatzen dute? Protokolok etengabeko berrikuspena izaten dute. Horretarako erakunden artean badago mahai bat, hirugarren akordio edo adostasun batera, eta hor nolabait etengabeko eta batez ere erailketa gertatzen diren bakoitzean aztertu egiten da, ze gertatu dan, ikusteko, ea ber, nunbaitean edo, akats bat egondan, edo ze zerbitzu asko egiten dute bat, erailketa bat gertatzen den unean. Sarritan erailketa horiek gertatzen dira, igual nolabait babes sistematik kanpo dauden eta emakumeetan, baina bai gertatzen izan dira, babes sistemaren barruan daudenak. Horregatik berri ikuspen hori etengabekoa egiten da. Importantea eta esan behar eta hori baitare aipatu izan dudana, protokolok ez dira guztiz infalibleak, ze azkenean pertsonen esku egoten dira eta baitare hainbat baldintzak eta erailketa horiek gertatzen diren baldintzak edo baitare eragina zuzen aukitzen dute. Baina bai azpimarratu nahiko nuken momentu horretan importantea da behin hori gertatzen danean azterketa bat hori egitea. Momentu horretan zaila zen esatea, funtzionatu zuen ala ez. Eta bai esan behar genuen, eta hori importantea da, 21 urten poderioz, koordinazio mai horren bueltan egin den lanari esker, nik uste dut, protokolo horiek zerbait egin izan badute, zenbat kasutan, zenbat bizitza ere, salbatu egin dutela, eta nik hori pixka bat, baitare ikusita, emakume asko ditugula, nolabait, salaketa jarri izan dutenak, urtean zehar 5.000 eta piko emakume daudela, babes sisteman, protokolo horiek horretarako daude zuzenduta, eta oso importantea da, etengabeko berrikuspen hori egitea. Kasu honetan beraz, honen ostean ere, azterketa bat egin zen ikusteko zer gertatu zen protokolo horien inguruan? Bai, dago hori etengabekoa eta horretarako jarraipen batzorde bat egoten da eta zerbitzu guztien artean egiten da azterketa. Soilik bai da bai legea aipatu duzu, horren harira esan bezala hainbat espetxe zigorren aurrean berapena eskatzea posible da. Araudia ondo egituratu zen, egokia dela deritzozu, moldatu egin beharko litzateke?
Kode penalaren halako akats tekniko batetik edo abiatu zen, saiatu ziren hori nola edo hala konpontzen, baina niretzako lege horren benetan dauken balioa da bai prebentzioan, arretan eta beste baliabide asko edo nolabait mahai gainean jartzen dira zertarako benetan arreta eta prebentzioan lan egiteko. Orduan, kode penalaren kontu bada, egia da, eta tamalez horrelako kasuk zigor kopurua gutxitu egiten zaiela, nik uste dut etengabeko berrikuspena behar izango dula baita ere lege horrek, baina benetan jarriko nuke fokoa beste balioetan, gizartean benetan horri aurre egiteko jartzen diren gainerako baliabideak, eta nik hor jarriko nuke indarra. Matxismoaren eta emakumearen aurkako indarkeriak aitortzea eta antzematea gizartean nahiko datuta dago, baina badirudi gazteen artean diskurtso negazionistek espazio bat lortu dutela, zuek hainbat emakundetik hainbat txosten argitaratu dituzue honen inguruan. Zein datu dituzue zuek mutil gazteen diskurtso negazionisten arteko harreman horretan, eta nola da posible egoera halakoa izatea gaur egun? Bai, benetan harridura handiz, sartzen dugu gizarte gisa, baina nik uste eta ondo ulertzen da eta horretarako la caja de la masculinidad izen horrekin egin dugu azterketa bat, FAT Juventuz Fundazioarekin batera, datu horiek partekatu genituen lehengo ostiralean. Eta gure asmoa izan da, gizon izate prozesu horretan, adintarte diferentetan, hau da irakurketa intergenerazionala, belaunaldien arteko irakurketa bat, azterketa hori egin dugu bai gizon eta emakumekin batera, eta hor nolabait argi gelditu da gure ustean gertatzen ari zen zerbaitekin, eta hau da zetorrela eta beste ikerketa batzuk egin dira, azkeneko urtean, ICIS berak egindako azterketa edo Ararteko berak ere, eta honek pixka bat nolabait osatu egiten du eta konfirmatzen du hain zuzen ere, adintarte jakin batean, hain zuzen ere 15 eta 19 urte artean, hor ikusten da, beste adintartean ez bestela, gazte mutilak, mutil gaztek hartzen dutela garai bateko nolabait gizon izate konservadorea edo tradizionala ohikoa den hori, eta benetan harriduraz hartzen da, baina ostiralean jardunaldi horretan eta adituk ondo esplikatzen zuten eta egiten zuten gogoeta momentu honetan gaztek bizi duten halako ondo ezak, etxe bizitza topatzeko, lana topatzeko, edo dauden zailtasunak, edo ondo ezak, nolabait bideratu egin dituzte, ekosistema digital horretan, mezu antifeminista horiekin, hor lortu duten nolabait, beraien arazoen erantzunak hartzea, eta halako babes esparru bat edo topatu dute nolabait euren ondo ezak bideratzeko. Eta hor ikusten da benetan badala fenomeno jakin bat, baina testu inguru honetan eta batez ere ekosistema digitalean metatzen ari diren mezu misoginoiek, antifeministak eta genero indarkeria ezeztatzen dutenak. Eta horri begirada berezi bat, horrek begirada berezi bat eskatzen du. Eta etorkizunari begira, optimistatzat duzu zure burua, aurrerantzagoaz gizarte gisa, atzera pausoak egiteko arriskua erreala dela deritzozu? Atzera pausoa emateko arrisku bat, eta mehatxu hori dago, eta ezaguna da, baina etengabe nik uste dut ilusioa eta optimismoarekin egin behar dugu aurrera eta hasitako ibilbidearekin aurrera egiten komeni zaigu eta nik uste dut ilusio horrekin jarraitu behar dugula.
Albistetan sakonduz, Nafarroako parlamentua Bardeako tiro eremuan izan da. Bertan, gune militarraren kontratua luzatzeko nahi azaldu dute UPNek eta PSNek. Aldiz, geroa baiketa zurekin Nafarroak eremua desegitea galdegin dute. Nafarroako parlamentuko batzorde batek Bardeako tiro poligonoa bizitatu du. Parlamentuaren ordezkaritzari harrera egin diote Jose Manuel Bellido Bardeako aire kuarteleko teniente koronel buruak, baita ofizial orde nagusiak eta ingurumena babesteko ataleko kideek ere. Jose Maria Agramonte Bardeako batzarreko lehendakaria ere bertan izan da. Bizitan, Bellidok nabarmendu du tiro poligonoak funtsezko funtzioa betetzen duela aireko eta espazioko armadako pilotuen entrenamenduan. Kokalekua irilikoa dela nabarmendu du eta ingurumenaren aldetik jasangarria dela esan du Bellidok. Berretzi du garrantzitsuena segurtasuna dela, baina ingurumena betez. Bizita amaituta hitza hartu dute talde parlamentarioek. Geroa bairen izenean, Isabel Aranburuk berretzi du bere taldea tiro eremua desegitaren aldekoa dela. Antzera mintzatu da zurekin Nafarroako Carlos Guzman ere, eta iragarri du tiro eremuaren aurkako asanbladaren agerraldia eskatuko dutela parlamentuan. Kontrara, azpiegituraren garrantzi eta izaera estrategikoa nabarmendu dituzte UPNek, PSNek eta PPek. 2028an amaituko da tiro eremuko lurrak alokatzeko kontratua, baina epea are gehiago luzatzaren alde azaldu dira hiru alderdi horiek. EH Bildu ordea ez da Bardeako tiro poligonora joan. Bilgune feministak, gazte feministen sareak eta hainbat emakume torturatuk elkartasuna adierazi diote Iratxe Sorzabali. Gogoratu dutenez, tortura modu sistematikoan erabili da eta emakume militanteen kasuan biolentzia bikoitza izan da. Euskal Herriko Bilgune feministak babesa erakutsi dio Iratxe Sorzabali. Hari elkartasuna adierazteko eta haren kontrako auzibideak salatzeko elkarretaratze bat egin dute Hernanin. Espainiako Auzitegi Nazionalean epaitzen ari dira Iratxe Sorzabal, eta epaimahaiaren aurrean eman du inkomunikazio aldian pairatutako torturen berri. Bilgune feministak Euskal Herriko gazte feministen sareak eta torturak pairatutako hainbat emakumek hartu dute parte elkarretaratzean. Eta gogoratu dute Sorzabalen kontrako froga nagusiak hark torturapean egindako adierazpenak direla. Emakume militanteen kasuan biolentzia bikoitza izan dela adierazi dute. Izan ere argudiatu dute misoginiaren eragina nabarmena dela espetxeetan, polizia etxeetan eta justizia sisteman, eta ondorioz baita inkomunikazio aldian ere. Iraganeko mamua izatetik urruti, gaur egun ere askinabariak dira torturaren ondorioak Euskal Herrian. Eta torturapean egindako deklarazioengatik jarraitzen dute oraindik espetxean hainbat euskal preso politikok. Tortura politiko sexualak jasan dituzten emakumeak eta hauen egoerak aintzat hartu behar dira, bakearen eta justiziaren aldeko borrokan. 12 urteko kartzela zigorra eskatu du fiskalak Sorzabalen aurka, 1985an egindako atentatu bat leporatzen diote. Sorzabalen abokatuak adierazi zuen inkomunikazio aldian torturapean egindako deklarazio bat eta gaizki itzulitako gutun bat direla haren aurka aurkeztutako froga bakarrak. Bilgune feministak beharrezkotzat jo du mugimendu feministak auzia mahai gainean jartzea. Bada ezinbestekoa da mugimendu feministak auzia mahai gaineratzea, memoria historiko kolektibo baten aldeko bidean eta Euskal Herriaren eraikuntzan, gaurtik hasi eta etorkizunera begira. Minak eta egiak aitortuz, feminismotik herria osatu. Hala, Sorzabali babesa adierazteko gutunak bidaltzeko deia ere egin dute. Postal propio bat ere egin dute Bilgunearen webunean eskuratu daitekeena. Manifestazioak egin dituzte gaurkoan denon bizitzak erdigunean plataformako kideek Bilbon eta Iruñean zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatu dute. Zaintza sistema komunitarioa eta publikoa exigitzeko Iruñan eta Bilbon mobilizatu dira gaur goizean sindikatuek eta denon bizitzak erdigunean plataformak deitutako agerraldian. 2023ko azaroko 30ko grebaren 2023ko azaroaren 30ko greba feministan planteatutako eskaerei gobernuak emandako erantzunik eza kritikatu dute. Zainketen krisiari buruzko lan mailak sortzea barne. Eskarien artean daude lanaldia murriztea, privatizazioa lehengoratzea eta sektoreko langileen lanbaldintzak hobetzea. Orain dela urtebete eta piko greba feminista orokorra egin genuela eta bai Nafar gobernutik, bai Euskal gobernutik aldaketarik ez dela egon
salatu nahi genuen gaur ere, eta baita ere bestea intersindikaleko espaziotik aldarrikatzen diren batez ere 3 puntu nagusi, alde batetik. Negozio bihurtzen dituzten zaintza sektoreko lanekin bukatu behar dela, ez? Bestetik ere zaintza sistema publiko eta komunitarioa garatzeko aurrerapausoak egiten ari garela, eta zaintza sektoreko langileen lanbaldintzak duindu nahi ditugula. Patronala eta Nafarroko gobernua interpelatu dute kideek. Esatea ere sektore ezberdinetan ere aurrera jarraitzen dugula lanean, ez bakarrik sindikatuetako espazioetatik, baizik eta ere etxeko eta zaintza langileen markoa ere aurrera jarraitu duela, mugimendu feministak aurrera jarraitu duela koordinazio nazionalean elkartzen eta aurrera pausoak zehazten, eta besterik gabe aldarrikatzea zaintza sistema publiko eta komunitarioa nahi dugula orain, eta gobernuek hartu behar dituztela, bai patronalak eta gobernuek hartu behar dituztela neurriak honetan. Beraz, argi utzi dute borrokan jarraituko dutela eta martxoaren 8ko manifestazioan parte hartzeko deia luzatu dute. Bilbon, 2 gizon gazte zigortu dituzte eraso homofobo bat egiteagatik. 2 gaztek 480 euro ordaindu beharko dituzte bikote homosexual bati eraso homofoboa egiteagatik. Kondenatutako gaztek bikote ziren 2 gizon iraindu eta erasotu zituzten Bilboko diskoteka batean 2022ko uztailaren 8an goizaldean. Sententziaren arabera, gazteek pertsona homosexualekiko etzaitasuna eta bikote homosexuala humilatzeko eta haien duintasuna kaltetzeko helburua zuten. Bizkaiko auzitegiak aginduta, kondenatu bakoitzak 480 euro ordaindu beharko ditu bikotearen kontrako gorroto delitua eta lesio delitu arin 2 egiteagatik, beren sexu orientazioa dela eta. Gizonaz gain, kondenatuek estengo dute 3 urte eta 2 hilabetez irakaskuntza, kirola eta aisialdi arloetan lan egin. Zigorra ezartzerakoan auzitegiak kontuan izan du kondenatu bakoitzak auzitegiaren kontuan 1.500 euro sartu izana. Bikoteari eragindako kaltea konpontzeko helburuarekin. Epaitzan argitzen den bezala, diru hori biktimei eman beharko zaie. Zaia elkartegia ireki dute Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Zaiako udalak. Enkarterriko enpresa jarduera eta lehiakortasuna bultzatzeko helburua duen azpiegitura berria da elkartegia. 6,5 milioi euroko inbertsioa eginda Zaia elkartegia garatzeko. Zaia elkartegiaren irekiera ekitaldian izan dira Elixabete Etxanobe, Bizkaiko Aldun Nagusia, Andoitz Korta, Eusko Jaurlaritzako industria sustatzeko sailburu ordea eta Unai Diago Zaiako alkatea. Enkarterriko enpresa jarduera eta lehiakortasuna bultzatzeko helburua duen azpiegitura berria da elkartegia. Eraikuntza sektoreko eta ekonomia zirkularraren arloko 13 industria enpresek bertan kokatzeko interesa agertu dute. Elixabete Etxanobe, Bizkaiko Aldun Nagusiak gogorarazi duenez, elkartegi berri honekin dagoeneko 16 zentro osatzen dute Bizkaiko elkartegien sarea. Longarreko zentro honegaz, dagoeneko 16 zentro osatzen dabe Bizkaiko elkartegien sarea. Eta hasten jarraitzen dugu gainera, Izpasterren oraintxe bertan beste bat egiten gabiltzalako. Aukera espazio gehiago sortzen ari gara Bizkaiko eskualde guztietarako. Enpresa proiektuak erakarteko eta kasu honetan enkarterrin finkatzeko aukera espazio bat da hau gu oraintxe gagozana. Jarduera ekonomiko barriak eta enplegu gehiago sortzeko espazio bat. Etxanobek gehitu duenez, enpresa proiektuak erakartzeko eta enkarterrin finkatzeko aukera espazio bat da hau. Enkarterrigaz konpromisoa hartu daben enpresen sustraitzea sustatu gure dugu hementxe. Euren enpresa jarduera hemen garatzeko konpromisoa daukien enpresena. Zailan, enkarterrin, aberastasuna eta lanpostuak sortzeko konpromisoa daukasuena. 6,5 milioi euroko inbertsio eginda Zaia elkartegia garatzeko, haietako 1,5 milioi Eusko Jaurlaritzak finantzatu ditu eta gainerakoa Bizkaiko Foru Aldundiak finantzatu du. Zaia elkartegia enkarterriko enpresa eguna dinamizatzeko funtsezko azpiegitura dela adierazi dute, eskualdearen lehiakortasuna sendotzeko eta enplegua nahiz ekintzailetza sustatzeko aukera berriak sortzeko helburua duena.
Aste honetan, euskarazko ikus-entzunezkoei dagokionez, zein gomendio dituzu Gaizka Izagirre? Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi! Gaurko ibilbidea pantalla handian hasiko dugu, izan ere Looney Tunes lurrak eztanda egin zuen eguna filma estreinatuko da zinemetan. Looney Tunes frankizia ezagunak mundu mailan zineman estreinatzen duen bere lehen film luzea izango da, Looney Tunes Cartoons telesailaren jarraipena, eta euskeraz bikoiztua ikusteko aukera egongo da. Netflixen Gato Pardo miniseria, 1973 urtean Luchino Viscontik Il Gato Pardo film ezaguna zuzendu zuen, kasu honetan miniserie formatuan estreinatu da, istorio epiko bat izango da, 1860ko hamarkadako Sizilian girotua iraultza betean gertatzen dena. Makusi plataformaan estreinaldi garrantzitsua lurreratu da, One Piece, munduko piratarik ezagunetakoaren istorio guztiak ikusi ahalko dituzue, Lastozko kapela buruan duela lagunak eta etxaiak topatuko ditu gure piratak eta borroka ugaritan hartuko du parte. Telesail japoniarrak izugarrizko arrakasta izan du mundu osoan eta orain euskeraz ikusteko aukera izango dugu Makusi plataforman. Eta amaitzeko, Max plataforman, audioa euskeraz dituzten edukien artean, Charlie eta Txokolatezko fabrika, Tim Burtonen 2005ko film mitikoa, eta euskarazko azpidatziekin Dr. Sleep, Mike Flanagan beldurraren maisuak zuzendua, Stanley Kubrickek zuzendutako The Shining distira kultuzko filmaren jarraipena da. Overlook hoteletik ihes egin ondoren, Danny Torrance, mutikoa bere doain dizdiratsuaren irudipenak jazarrita bizi da. Heldua denean hauek alkoholetan itotzen saiatzen da, Rosek hilezkortasuna bilatzen duen bitartean beste haur batzuei dizdirak enduz. Eta gogoratu euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webunean sartu behar duzuela. Hurrengo aste arte! Mila esker Gaizka onarte kontatzeko genuena, badakizue euskarazko bergeiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Agur!